Ikusentzuleak kaixo eta ongi etorri. Urriaren 7 da gaur, urriko lehen egubakoitza festa egun handia zalantzabarik Arrasaten. Maritxu Kajoi, armairuan gordetako jantziak atera eta txukun jarri. Komeni baldin bada tindategiko buelta egin, soineko edo traje berria erosi, neurrira egina kaso, ia apaindegian txanda hartu, halako zereginetan murgilduta eman dituzte azken aste eta egunak Arrasatearrek, eta baita, bertakoak ez izan da ere, gaurko eguna Arrasaten igarotzera etorriko diren bisitariak. Izan ere, Maritxu Kajoi eguna zerbaitek definitzen baldin badu, hori dotorezia da, eta dotorea azaltzeko aurretik etxeko lanak egin behar izaten dira. Festa egun honen lekuko zuzenak izango gara, ikusiko dugu halako egun bat aurrera ateratzeko, goizean goizetik zer nolako makineria dagoen martxan. Hitz egingo dugu janzkerak izandako bilakaeraz. Berriketan ariko gara, urte luzez, atzerrian ibili eta gero, aurten bai, Maritxu Kajoi eguna Arrasaten ospatzeko moduan izango den herritar batekin. Ariko gara baita ere, aurtengo kartelaren egileekin, edota nola ez, komisinoko kideekin. Eta kalean, batera eta bestera ibiliko da Aitor Agiriano lankidea ere. Arratsaldeon Aitor, konta iguzu, eguerdiko ordubiak jo berritan, zer nolako giroa dagoen Arrasateko kaleetan? Eta hasi gara, gu ere Maritxu Kajoi eguna ospatzen. Zuek esango duzu elegante jantzi garen ere, ikustentzuleok, zuek esango duzue ahalegina behintzat egin dugu. Elegante jantzirenak bai hemen atzean dauzkadan, Arrasatearrak eta bertara gerturatu diten herritarrak dira. Hasi dira, Maritxu Kajoi eguna ospatzen lehenengo tragoska hartu dute, izan ere Maritxu badakizue txikiteroen zaindaria dela. Gaurkoan txikitero guztiak zainduta izango dira beraz. Eta goiaz, guk ere egingo dugu aurrerago, baina Maritxuren omenez gaurkoan topa. Ohitura da, Maritxu Kajoi egunean Maritxuri lore eskaintza egitea, aurten ere bai, ikusi ditugu ezta, bere peian hainbat lore sorta, dedikazioak ere bai? Kamabiterriak buelta horretan egin dituzte kuadrilek lehenengo lore eskaintzak. Bixi ibili dira, baina gu beraie baino bixiago, horietako bat harrapatu dugu eta topo egin dugu beraiekin lore eskaintza Maritxuri egin dioten unean bertan. Topo egin dugun kuadrilak urtero daukate ohitura edo tradizio behintzat hartuta badaukate, horre errotuta badaukate kuadrilan Maritxuri lore eskaintza egitekoa. Kuadrilako kide batekin izan gara eta bera kontatuko digu zergatik egiten duten lore eskaintza eta gaurko egun kutxun hau nola ospatuko duten. Bueno, orantxe gerturatu zara zeu, kuadrilakoak ere bai, naiz eta hemen ez ditugun ikusten, lotxatuta daude oraindik, lore eskaintza egin diozue Maritxuri, badagoelako Arrasaten ohitura lore eskaintzak egitekoa, txikiteroen zaindari denari, ezta? Bai, urtero itxen duen ohitzuri hauko urtero itxeko, eta, aurten be bai, gu etorri gare, aurrenekoak urten garenak, eta loren dara jun gare, karri itxugu, eta gero dano batera etorriko gara, igual arrasixatateko, eta kuadrilan egiten duzu zuek, eskaintza hau ero Maritxuri egiten diozue, urtero aipatu duzu. Zer dela eta daukazu ohitura hau ero nondi dator? Benetan ez dut, ez dakitela nondi datorren ohitzuria, baina betianekin izen dugu, eta, aurten baitxa. Lorak ekarrita zer eskatzen diozuzu Maritxuri? Ez dakit, betikoa eskatzen dana osasuna, eta gauzen moruan geratzia, eta hola garritzia beti, eta bai. Goizan goizetik lore eskaintza egin da, dotore jantzitan nola ospatuko duzue gaurkoan Maritxu Kajoi egun handi hau gogotsu hartu duzue? Bai, nik uste dut gu gogotsu hartu gula, eta jendeak be gogotsu hartuko gula, pandemia osteko nik uste dut aurreneko Maritxu normala izango dira urtenguek, eta gu bazkeixa hauko soziade baten, kuadriako batzuk elkartuko gare, eta, normal, gero ikusiko da, ze datorren ostien. Eskerrik asko, egin da eskaintza hau Maritxuri, seguro primeran joango zaizuela eguna. Gora Maritxu Kajoi. Gora. Aldatu ezten joera ez da, Maritxuri loreak eskaintzearena, gauza bera esan ote daiteke, ia apaindegira joateko ohiturari buruz edo orrazkerei buruz. Hortxe galdera, Aitor Agirianorekin batera berri emaile lanetan ibiliko den, Oiana Elortzarentzat, Oiana aurrera. Bai, Goiatz, hilabendegitara etorteko oituria be ez da aldatu. Aldatu dena kaso da, lan naiteko modua, ordute gisa, izan ben lehen, garai baten, afaixa gehiago ikezian bazkeixa paino, eta orduan, arratzalde zikin den lan ordu gehiago hilapaindegikuek, gaur egunean baino, bai, ikusten dut, gaur be, basaritzaila gehatu bari larian ez da joan, Bai, gaur atope, bai, gauzak asko aldatu die, Batez be hoxe, goiz edo arratzalde lan naiteko orduan. Hori da, lehen geleankideek esan zuztien lehen aspaldi gauetan, faixak itxen ziela eta lehen amarrak arte geratzen ziren, gaueko amarrak arte hori da, eta ontsen aldatu inda, ontsen da goizez.
Hori gaztiak urtetan hasi genetik eta. Beratzeretan hasi gare, atope, makilla, aurraskerak be asko aldatu die, lengo esaten ziren más refinados, gontzen die más como más locos, baina bai, oso ondo. Eta horrazkerak aipatu jozu, izan be, horraztea da, azken egunean iken diena, horrazkerak geixenak. Gaur horrazkerak. Ikusi dugu, astean zier, jende geixau, azkenian, tintia, metxak, un poquito retokia, hori da. Baina gaur geixena izan die horrazkerak eta makillagia bai. Gaur atabe eguna luzi izango zuendako, ez da, goizian hasi zara, baina arratzi dira me ondiak hori da, azkenian gero bostetan urtatzen dira zienak, bai cazorlez. Bai, jentia lanian dago, batzuk urteko daue eguardixan kalera, baina lanian dago jentiari be. Bai, inbejaki, Eta esan duzu, aldatu egin dira ordo horrazkera pe baita, hori urtetik urtera, edo bolabaka, ez nik uste doia moda be bai, izaten dira zela, bai. Eta jentia noiztik eukin daui ordu hartuta eta txandak hartu behar zaten dira? Aspaldi, bai. Ja, baki danak... Por si acaso hartun bida. Maritxu Kajoi noiz da jentia badaki eta goina hartzen da. Hori da. Eta neska eta mutil berdin? Bai, mutia izan dira egitxa bastian ziar, tortzen dira hori da. Mira, gaur geixena neskak. Geixena neskak. Eta jazte tortzen dira, jantzitia edo jantzi barik? Jantzi barik. Hombre, hori gero jatxien. Eta gero, kontakion dutze, urrengoan etortzen dira berriro, eta, bueno, ez dakik erosu eukie behila, erosi biliziala. Bai, hori bai, azkenian geixenak izan dira klientiak, betikuak, hori da. Bai, ez horrein jazuepe gutxura bera bakitzu egia. Hori da, nola bere guztuak, eta hori da, bai. Bueno, gozak, gaur bezuepe deskanso beharreko zu, ez da? Zestak iba, zuebe eguna luzatuko zatzen. Hori da, bai, hombre. Eta bixar zapatua itxita edo bixar zabalik? Ez bixar behar zabalik, azkenian. Ozak, jarraituko zue tope. Bai. Gero aztelena otorreko deskanso eguna, hori da, aztelena deskanso, okiko. Bueno, eskerrik asko Joneta, ondo pasau. Bai, ondo pasau. Agur. Gero arte. Bortxe, ez da gaur goizean Maritxu Kajoi egunean herriko ia paindegietako batean izandako mugimenduaren adibideetako bat. Maite Albes, kaixo ongi etorri. Kaixo. Arrasatearra, estilista eta irudia aholkularia garrantzitsua da, ez da, elegante egoteko orranzkera bera ere zaintzea. Orrazkera bebai, ez? Esango dugu azkenian, elegantzia o dotorezia ematen dotzuna die pila bat gauza, ez? Bere multzuan hori ematen dotzuenak, ez? Baina bai, nire ustez orrazkera, eta azkenian da iten dugun gauza bat. Guk pertsona bat ikusten dugunean, goitik bera ikusten badugu, lehenengoko gauzia ikusten dugu orrazkera, ez? Eta orduan, askotan esaten da, orrazkerak borobiltzen dauela look bat. Eta alderantziz itzen badugu, beti gazte magara, jende askok esaten dau, oinetakoak diela garrantzitsuenak, borobiltzen dauelako look bat, baina bukatzen dozu orrazkeran ikusten, ez? Orduan, askotan horregatik esaten da, orrazkerak borobiltzen dauela look bat eta dotorezia ematen zela. Beraz, bi puntuak dira garrantzitsuak, goikoa eta behekoa, batean hasi eta bestean bukatu. Bai, eta askok esaten dauie orrazkera funtsezkoa dela, oinetakoak bebai, beste batzuk esaten dauie perfumiak borobiltzen dauela eta ematen dotzela esentzia orrazkerai. Bueno, danetik entzun dondila, osea, danetik entzun dut, baina bueno. Garbi dagoena da Maite, multzoa, aipatu duzuzuk, eta osotasuna eduki behar dela kontutan, ez da? Bai. Gauza batek bestearekin egoki ezkondu behar duelako. Bai, eta askotan uste dugu eskondu bidogula orrazkera jantziakin edo jantzia orrazkerakin. Niretako oso garrantzitsua da orrazkera jastia zurekin. Eta ez bakarrik zurekin zure estiluaz, baizik eta zure bizagismoa, zure aurpegiak forma batzu dazke, ezaugarri batzu dazke, harmonia bat lortzen badozu horrekin, ja ondo hasten zara. Orduan, topa bihotzuna da harmonia bat zurekin, ez bakarrik jantziakin. Norbera eroso sentitu behar da, ez da? Hori da. Jantzeko modura etorrita, 1997an, ez da? Gaurko eguna ospatzen hasi zirenetik, urte haietan, hasiera haietan, nola jantzten ziren arrasatearrak? Ba, jantzten ziren, belepok xarma horrekin, ez? Gaur egun, azpeitiko txikitero elegante edo horretan, ez? Apurtxo bat, epokazko jantziekin. Dotore, baina epokazko jantziekin. Egia esan, ondiokan ikusten dituzu, eta ikusi ditut, zeia goizian ibilinaz tabernetatik, eta ja, batzu ja frakakin. Frak berez da dress code barruan, izango zen etiketa maksimoena, ez? Orduan, bere garaian, batzu ja jasten zituzten bere gala guztiak, eta jasten zauien
fraka. Begira Maite, goizeko irudi batzu ikusten ari gara, ez dakite alakorik tokatuko ote zaigun parean. Aipatu duzu bai, oraindik ere ez da orduko estiloa mantentzen dutenik ere badela, baina esango nuke gero eta gutxiago direla, ez da? Urteek aurrera egin ala, janzkerak bilakaera nabarmena izan du. Bai, eta hainbat faktorek egin dauia aldaketa horretara jutia. Lehoko gauzia, lehen Maritxu bakarrik gabe zeiten zen. Onja, eguneko festa batera bihurtu da, ez? Eguneko festa bat bihurtu da, orduan jendeak zerrin dau, gabeko erropak diela gehiago mazde gala eta pasau dituzte eguneko erropatara, ez? Izango zana traje bat eta soineko motza, ez? Orduan, bai ikusten daia hor aldaketa bat. Egia da, fast fashioneko kateek, sare sozialetan ikusten dien influencerrek, horrek faten dienean galetara eta gero eta gehiago nabarmentzen daude, ez dakit, esango nebana soineku motzak eta olako tankerako trajiak. Orduan, horrek bebai nire ustez influiru dau bastante Maritxutako trajiak ikusteko eran. Hori da, ez da, hain justu ere galdetu nahi nizun zerk ekarri duen, ez da, bilakaera guztia, zuke influencerrak aipatu dituzu, horiek suposatzen dut nagusiki gazteetan edo belaunaldi berrienetan izango zutela eragina, ez da? Bai, eta ikusten da oso aldaketa niretako potentzia eta polile, eta ondion falta daiteko gehiago, Alde batetik ikusten da asko, nahazten diela estilo ezberdinak, ez? Eta hori polile da. Jendeak jazten ditu elegantzia daukien soinekuak botekin. Nahazten dituzte testurak, nahazten dabe guztiz, ez? Eta hori polile da. Baina bai ikuste dutena da ondion, gorputz askatasunan horren inguruan falta dela pausotxo gehiago. Ni adibidez oin dela 10 bat urte, jantzi nintzen mutilez, ez? Trajia, korbata, txistera, nire traje batea, zentaiagoa, baina nintzen gaur egun ikusten da pixka gehiago, baina bere egunean mutikoz jantzita. Eta jendeak esan zosten, Maite, soineko ondo gelitza gatzu segatik soiaz trajez, nahi dotelako eta punto. Eta bai inbitatzen ditut jende asko botatzen zen gonbitia trukatzeko segatik fan bidie neskak soineko bateaz eta mutilak trajiaz. Badirelako Maite, pixka bat aldaketa hauek, ez da, eurenak egin dituztenak, edota, ausardia puntu bat erakutsi dutenak ere, oso begionez ikusten ez dituztenak, edo nolabait ere tradizioari traizio egite moduan ulertzen dituztenak. Bai, eta, ikusten da, garbi, baina bueno. Tira, guazen janztera, halako egun batetan, Maite, zer hartu beharko genuke kontutan? Ni adibidez gaur, kontutan hartu do komodidadia. Baina batez bez zuzeu izatea, ez? Niretako oso garrantzitsua da norbera gustora sentitzea. Eta dotorezia helarazteko modu bat zu eroso sentitzea da. Zalantza barik. Igarri egiten da hori. Hori da. Gauzak eramaterako orduan, aurpegiko espresioan, eta horrek janzten du behar bada gehien, ez da? Hori da. Ibilkera, ez aitzez jun izugarrizko takoietara, o ez aitzez jantzi zapata batzuk ez dozula jasten inoiz mina itema dutzue, baina batez be, zure esentziaz galtzia. Disfrazauta sentitzen bazara, gaizki. Koloreetara, oialetara etorrita, kolorea adibidez, beltza da, gehien ikusten dena. Zeintzuk dira kolore eta oialik dotoreenak zure ustez? Azkenian hau, gustoka doia, ez? Beti esan da, eta psikologia del kolorren inguruan beba hitz egiten danean, beltza dela elegantzia helarazten dauen kolore bat, ez? Egia da, urtetik urtera, gero eta kolore gehiago ikusten dela, eta niretako zoragarria da, ze jende guztiai etxako ez dotze itzen horren besteko mesede beltza eskutia. Orduan, ni bai inbitatzen do jendia koloria probatzea. Oin, kontu zeukibi da, ze ardaua, kalimotxua, txuriz basoiet, gero mantxa horiek nabarmenagoak izaten dira, ez da? Eta kentzia ez dela oso erresa. Baina bai, nire ustez, azkenian, ze da elegantia? Bai da, igual beti botatzen dugu lentejuelak erabiltzea, edo satinauak sartzea, niretako elegantiena beti da, kaida bat eta zure gorputzakin batera doiana eta movimentu hori daukon tela, hori da polita eta hori da elegantia. Ados Maite, jarraituko dugu izketan, baina Oiana Elortza lankideari eman behar diogu hitza orain, izan ere, gaurko egunaren antolakuntzaz arduratzen den, komisinoko kideekin dago beraz, Oiana Elortza zurea da hitza.
Maritxu Kajoi eguna fijua izaten da kalendarixuan eta fijua da beste leku da komisioak gauten dien lekua eskapulaixua saltzen, ezta? Bete-mentxe arbolapetan, eskinako kantoian. Bai, hori da, urtero da leku hau eta ondian horrekin jarraitzen dau. Lekua eta presioa eskapulaixuena iguala. Urteak banda urteak etorri? Hori da, hemen ez da enplazinoik. Ikusten du horre maixan dituzue makina bat, ez da, eta izan behar jentia batzuk etortzen dira, norberanako bat erostea, baina, bueno, batzuk 5, 6, 10 eskatu honipik. Bai, azkenean hau da, urtero dauen gauza bada, orduan jendak ibitzen dauna kolekzio hau. Eta, bueno, gero jente asko erosten da bai tabernetan, aurretik be taberna laguntza hietan saltze ditugu, eta baina egunean bertan, jente gehiena gaur. Aldian eroateko gaur, ez da? Hori da, bai, astu barik etxian. Bueno, Maritxuna, ez dakit ja Mirarixai buruz galdetu, ez galdetu, edo askori zingo zu esan, ez da? Bueno, Biztaripe zingo zu. Guk azkenean esaten dagoena Mirarixa Maritxuk itxen dago, ez guk. Orduan ikusin behar. Urtero itxen dago, orduan suposatzen dago horten mingo dagoela. Igual uran problema hori ez dakit jardauak soluzioa egiteko moduan. Hori, bueno, arazo asko dauko gaur egun gizartean, berak erabakiko dau zere itxen zen aurre. Hori, bere erabakisa. Bueno, goizetik dau jentia jantzitza, gaina gogoz petzekin dut, 2 urteko etenaldi xau hunda gero, ez da, zeso modu zuek hemen zauzen. Bueno, gogotxu jendia, energiaz eta postasunez. Danak, eskapula isuak nundazen eta goiz-goizetik, aldezka. Así que, bai. Girua bada, eta egun denerako plana, gaur izan kalien itxeko egun bada, ez da? Bai, gainera hori, egual isa lagundu uzku, eta hori guretako azkenean asko da. Maritxu moduko egun baten, ostras, eurixakin, baina, bueno, hori egual isa perfektua. Egitera guai begira begona ez, eta hor ikusi dotatzea oinatiarrei menzinua izatzoela, ez da lehenengo aldiz gainera, osea, horre bada bolako maitasun bat, ez? Bai, debago hienetarrekin beti hauko, aurre gorteat batzutan, atxabalta lafangaren lorebila, gaur oinatira. Hori, urogan bergara lafango gare, ikusiko, baina gaur oinatita jazta. Gaina badakit, oinati jendia goizetipe ikusi ikustela jantzita, eta orduan torteko asmutan beba duzela oinatiarrak, izan beti ez da parien tokaiken, herri egun horrek egiten dugu egun fuertia, urruan Mondragoetarragan ikusi izan ditugu herri egun goizia, baina urten oinatiarra bapaio gaixo dugu. Bai, eskinan hori izaten da, aurreko zapatuan seguramente arrasatea sakeixa oango zen beste horatzetan baino, eta gaur guztu kontrakua. Danenako lekua du baina hemen. Bai, hori, danok. Bueno, zainongo gara orduan Maritxu Mirarian zainongo gara, eta batez be, bueno, ondo egun ona izan dizula danok. Vale, eskerrik asko eta berdin. Bai. Hortxe ez da urtengo urteko eskapularixoa, Maite, zuk ere soinean daramazu, ezinbesteko osagarria da gaurko egunez. Bai. Gaina osagarriak asko aldatzen dabe look bat, ez? Azkenian, egon zeiko ofizinan lanian eta urteteko afari bateratan ibo duzu elebau pixkate luka, osagarriekin jartzen duzu. Niretako esaten moduztezu eta galdetzen moduztezu, ze osagarri da gaurkue? Hauxe da, eraman beharrekoa. Estilistak esaten dugu moduan, must. Hau bai. Hori bera bakarrik, edo hori ondo ezkontzen da beste lepoko batzuekin ere? Nik betik ikusten badozu ez dut eramaten, ni betik eramate dut, dau bat, Coco Chanelek esaten zeban, etxetik urten aurretik, begiratu zeitxe zizpiluan eta kendu osagarri bat, ez? Eta holan fango zarea dotore, eta egia esan batzutan, nahi dozunean fatia, behintzat apurtxo bat arreglaua urten etxetik, hau ikia ondo otortzen da, eta gaur esan dut, gaur eskapulaixua, hasi que, kenduen bihotko jarra, baina bai. Lepoa osorik eskapularixoarentzako gaur. Hori da. Gehiago, ez da beti oberako izaten ez da, gainontzeko osagarri dagokienez, ez zer izan beharko genuke kontuan? Oinetakoak, niretako oso garrantzitsuak bi eta lehen esan dugu, ez? Bai borobiltzen daue pixkete luka, baina erosotasuna. Egun osoko eta batzuk gabe osoko festa daukie aurretikan, orduan oso garrantzitsua da eroso sentitzia. Eta gainera txosnetara sartzen mazara, eta izugarrizkotakoiekin ibiltzen mazara, eta ez bazazu zoitxuta, nidokot ikusita dibidez, basuak sartutakoietan eta ibili holan ez sartzeko jardinean, baina bueno, niretako lan garrantzitsuena da zapatilak eta poltza, nesketan. Mutikuetan, lehen bai erabiltzen zan asko La Rocha, txistera beste batzuk, eta ni gehiago osagarrietan ez nola nabarmenduko. Horrekin nahiko. Maite, aipatu dugu ez da hasieran estilista, aholkulari lanetan diharduzula gaur egun, hori horrela izanik eta gaurko egunera begira, azken egunetan, galdera, kontsulta asko egin dizkizute ingurukoek? Bai, hombre, estilismoko zerbitzuetatik kanpo da zenak, adibidez lagunak, Maite, nun topa uneik olako soineko bat, edo gero, justo indala gutxi eukineban argazki sesio batez, eta makiatzaileak eta pelukerak esaten zauen jo aurten,
jendia ez dator pelukerixara orrazkerak eitea, edo bai egoten da run hori, ez? Ez dakit, jendeak esaten duz, maite, zelan makiauko naz, ose soineko eramango, teukitzen badauie bi aukeratzeko, bai aukitzen dut kontsultak, bai, egia esan bai. Zuk zeuk, bai, zer izan duzu kontuan zure luka osatzerak orduan? Erosotasuna. Gauzatxo batzu aipatu ditugu, baina erosotasuna. Baina bai da egia, adibidez aurten fanaz luzez, ez? Eta oinarte, ibilinaz motza eramaten, ze eguraldiak beti lagundu itxezuzku. Kontutan hartu behar da hori ere, bai. Eta atzo erabakine ban behitu, bihar luzez jungonaz. Aspaldiko parte zunazkuten luzez, bestela Amaia Albezen soineko bat eramaten dut dala oso polita lumaduna. Eta esan bueno, ez noia errepikatzea, hartukot beste bat, eta pentsa dutena izan da, apurtxo bat nire pertsonalidadea eramaten dauen zerbait, ez? Egia da honek adibidez osagarri moduan hartu lehizki eta ja honek jasten daude dana, ez? Eta berez erosua da, dauko igual bizkarra pixkat ezberdina, emoteko toke diferente bat, baina eukidotena kontutan izan da, bueno, hau eraman da, beste guztia, soberan dau. Poltsa oso xumia, takoiak asko guzteta jatelako, eta ulia suelto, eta listo. Eta zuzara, Maite Albezara. Hori da, neunaz. Garrantzitsuena. Behin gaurko eguna pasata, Maite, gaur erabilitako arropekin zer egin beharko genuke. Izango da, armairuan jasotzerako prest uzten dituenik, beste batzuek aldiz, akaso bere horretan utziko dituzte, eta berriz ere armairutik ateratzerakoan puntu-puntuan ipini, ez dakit, alakoetan zer komeni izaten den zaintzea kontuan hartzea. Ba, niretako garrantzitsua da, ondo garbitzia, eta oin esangotena balio daube bai Santa Masetarako. Así que, eta da berez, ondo garbitu, nik ulertzen dut jende askok ez dauela erabiliko zetazko oialak, eta orduan ez dauela eraman behar titonerixara, baina bestela, alperba bazara, titonerixara eraman, eta listo. Eta garbi dauela, niri bai guztetan jat, pertsan gordetzia, eta ez plastikoz, fundak izateko oialeskuak, edo zer gauza ez bada sikatu ondo, oialeskuakin arna sartzen dau, hori da. Eta beti, entzuten duten zerbait da, astu jat oinetakoa garbitu. Eta niretako hori da leloko gauza, oinetakoa garbitu, bestela eski apurtu iten dira. Orduan, onena da oinetakoak ondo garbitu eta ondo gorde. Zalantza barik armairutik ateratzen ditugunean ere, azken ukituak eman behar izaten zaizkie, baina ezinbestekoa behar den moduan gauzak garbi eta txukun jasotzea. Maite Albez, eskertzen dizugu, gaur gurekin tartetxo haue konpartitu izana, jakin badakigu eta kalean zenbiltzala, ez da, eguneko giro horretan bete-betean murgildute eskertzen dizugu, etentxu hau guretzako egin izana. Ondo pasa? Eskerrik asko. Tira, ikusentzuleak aurtengo Maritxu Kajoi eguneko kartela ikusi behar dugu, ikusiko zenuten akaso edo ez, egia esan behar baldin bada, aurreko urteetakoekin alderatuta ezberdina da. Ez dago ilustraziotik edo infografiatik eginda, argazkiaren teknika erabilita egindakoa da aurtengoa, eta mezu badauka. Gorputz askeen aldarria, Aitor Agiriano izan da, Ane Agirre eta Miren Barrenetxe egileekin. Maritxu Kajoi hemen da, baina Maritxu Kajoi etorri horretik iragarri dute ja ozen Arrasateko kaleetan barrena badatorrela urten txikiteroen zaindadiri diren eguna, Maritxuren eguna, eta Miren eta Ane, zuek izan duzu aurten, ardura edo hori iruditegi horrekin, kartel horrekin herritarrak Maritxuren gana gerturatzeko. Hori da, bai aurten holan etorri jakun, igual berak esplikoko beto nundin ora etorri zan, eta... Bai, komisiotik etorri jakunen kargua, eta nire lagun batek komentau zoztan, eta nik Mirenekin elkarlanien aritzen az bastante, eta esan ginen hori, politxa izango zela batera itxia zerbait. Animatu beraz, enkargu hori hartu, zuek hausartu zinaten, hemen txeskuetan daukazue kartela, ez dakit erakusteri badaukazuen, poliki-poliki, eta kontatzen joan, ez dakit, nola bururatu zitzaizuen zuei, ideia hori, kartela egitekoarena, ze ohituta gaude, Maritxu Kajoi egunean, zuek zuzenduko nauzue, Arrasatearrak zuek zaret, eta irudi edo kartel patroi antzerakoa eduki dutenak ikusten, eta aurten, patroi ezberdin badauka, ez da? Bai, azkenean, guri heldu jakunez eta ezaukugune besta gai bate finkua, azkenean kartel informatiboa, ez? Alrebez. Eta, bai gure ginen informatze hortatik aratarau, bai gai bate plante haue ikusten dugun honetatik, eta beste gai batzuk, eta beste iruditegi batzuk ekartia plazara.
Zer da, kontatu nahi izan duzuena bertan, edo prozesua nondik nora joan da, edo zein lanketa egin duzue? Bueno, Mirenek esan dauenakin lotuta pixkat, oin arteko kartela bastante grafikoak izan die, azkenean doioz oso ilustraziotik ez, gehien bat hortik, marrazkia eta aspaldikoak. Eta bueno, gure izan genuen pixkat gaurkotu eta horregatik erabili dugu argazkia. Eta azkenean egitura bai bastante maketazio editoriala dauko, eta pixkat gaurkotze horretatik. Eta gaian inguruan, gure izan dugu ikustezinak diren horreik plazaratzia, eta pixkat eurak presentzia hartzia, eta erakusleio politxa da Maritxu hortarako hori uste dugu. Nik aitortuko dizu eta hasieran kartela ikusi nuenean eta irudia ikusi nuenean esan nuen zein arrasatear izango da kartelean jaso dutena. Batek baino gehiago esango zuen hori, ezta? Bai. Galdera, kurioso itxejate bai horren inguruan eta berre gure argazkixa dan, ez? Gure hori edo gukeko iztutakoa. Gaur egun bai beste 1000 plataforma daukugu gure eskura eta bai da banku batekoa, baina ez dautak eta kasuala eta aparte olako bankuetan artista desberdinek euren lana elkarbanatzen daue eta hortik xurgatu dugu, hortik hartu dugu irudi honek, baina hori oso aproposa ikusten dugu. Ederra izango zala beste hemengo pertsona batzukin eta beste proiektu batzuk aurrera erutia, ate hori zabali geratzen da eta ikusiko da aurrera. Egia da irudiak arreta piztu duela, ez dakit ez gaudelako ohituta agian Maritxu horrelako kartel batekin lotzea eta ez luke arreta ditu beharko, ez? Ohituta egon beharko ginateke gaur egun horrelako iruditegi batera, edo agian herritarra Maritxurako gogotsu daudelako ikusi dute kartel deigarria eta esan dute, badator Maritxu. Ez dakizuek herritarren aldetik zein feedback jaso duzuen, zer den hortxe kalean ibilzaretenean kuskusian entzun duzuna kartelaren inguruan? Oso erantzun positibo eduki dugu orokorrian, beste komentarixo batzuko aldi egon oso nutriruitzen dauena eta hausnarketara bidaltzen dauena, hori da gure eginuna. Eta... Bai, egisa esan, gube esaten ginen, gaztien artean igual, harrera hobia egongo da, igual, hobeto ulertuko dago edo, eta baina egisa da, jende nausixak oso positikoeki hartu dauela, eta guri horrek asko posten duzko, bai, oso ondo. Izango zela bai noiz bait honek ez harritzia, ez? Gure iruditegi izan parte izetia eta, oraindik tamalez pixka bat harritzen du, hor badaukagu lanketa guztiok aurrera pauso batzuk egin beharra, bikote Iribarretxu zaudete, lana egin duzue, herritarrak posi, badator Maritxu Kajoi eguna, ospatzen, nola ospatuko duzu ezue? Baskarion batekin, eta gero-gerokoak. Parranda hon batekin, esan egingo dugu, ez? Maritxu txikiteroen zaindaria da, tragoska batzuk hartu behar dira, topa egin ardo batekin, Maritxuren omenez, ez da? Hori da, bai. Zote, zein mirari eskatuko zeniokete zuek Maritxuri? Olako gauza normalizazio puntu hortara heltzia, hori bai, holan pixkate lotuta. Beti eskatzen da. Osasuna eta urte berri ondero, ez da? Bai, birrezkoa dela. Eskerrik asko, gurekin partekatzearen, kartelero irudi honen atzean egon diren lan guzti horiek eta, sarmen lan hori, eta gozatu. Maritxu Kajoi egun honetan, arrasatear peto-peto moduan, egun polita data. Eskerrik asko. Segurik. Hortxe Agirrek eta Miren Barrenetxeak esandakoak astean hartu du Aitorrek eta artetxo bat eurekin egateko, kalean dabil gaur, lehentxeago ikusi dugun moduan, eta laizter egingo dugu bat berarekin, baina aurretik alboan dugun, solaskide agurtu nahiko genukean, López, kaixo ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Maritxu Kajoi eguna, kanpoan dauden arrasatearrek herri minez bizi duten eguna, ez da? Bai, olako egunetan herri min handixa sortzen da, beti jaidanetan arrasate buruan eukitzen dugu, ez? Hortxe ari gara ikusten ez da, momentuko irudiak, goizean zehar, arrasaten, hementxe plazan, kaleetan jasotako irudiak, aurten eguraldiak ez du aitzakiarik, hori alako egunetan oso garrantzitsua izaten da, Bai, sortia aukido. Aurten sorte dun, eta tira ez da, jendea gainera, 2 urteko etenaren ostean festarako gogoz, behin eta berriz aipatzen dugun moduan, eta ikusten dugu ez da, arrasateko plaza honetan ere, mugimendua badagoela, eta hori bai, esango nuke kuadria guztiak ez badira, ia denak pasatzen direla Maritxupetik, argazki egitera, kuadriako argazki egitera, zuek egin duzuean, Nik oraindik ez, ni ondian ez nazurten. Ondian kuadriakoak badabiz lanian eta ordian ez dio urte, baina seguru gero aterako gula argazki bat. Lehen urtero itzen zan moduan, ez, hori da, badago oraindik ere denbora ez da, Maritxupean argazki hori egiteko. Tira, esan moduan, kalera egin behar dugu orain berriz ere, Aitor Agiriano dago kalean, eta suposatzen dut kuadriaren bat edo izango duela inguruan.
Eta hemen kalean giroa gero eta beroago dago, bero dago egin dugu herritarrekin topo, zuek egin duzu topa Maritxu Kajoiren omenez gaurkoan, ez da? Bai, hasi gara. Irribarretxu zaudete, dotore jantzita gaurko gunak, tradizioak ala dioelako, dotore jantzi beharra badago. Bai, hoi esaten du, gaur, bai. Bueno, zuek ez zarete arrasatearrak, kanpotik etorri zarete izan ere, gaurko egunean arrasatearrak bai barrutik bizi duten eguna bada, baina Euskal Herriko txoko ezberdinetartik herritarrak ere batzen dira festa honetara, ezta? Bai, hemen ikasten dugu, unibertsitatean. Ikasleak zarete, nondik etorri zarete gaurkoan? Ni Beasaindik. Eta ni Mungia. Ez dakidana da, zuentzako Maritxu Kajoiren eguna ospatzen duzuen lehenengo aldia den, ero gehiagotan egin duzuen topa Maritxuren omenez. Ez COVID egon denez orain lehenengo urtea da. Eta indartxu, hartuko duzu gaur. Bai. Bikote hasi zarete gaurkoan Maritxuren eguna ospatzen. Nola ospatuko duzue gaurkoan egun hau zuek? Janaria dekogu eta gero martxan. Bazkaria egingo duzue, parranda eta festa giroan, ez da? Hoi da. Gora Maritxu Kajoi! Gora Maritxu Kajoi! Gora! Hombre, festako gogotxu etorri zarete, ez da? Bueno, oraintxe berotzen ari dira, poliki badoaz indarrak hartzen, Maritxu Kajoiren alde, seguru, gero ozenago egingo dutela oihu, eta ikusten duzue, kuadrilla giroan herritar pilo badaude, kaixo zer modu? Haupa, ondo, hemen gabiz. Ondo, hemen zabiltzate, kuadrian etorri zarete, nortzuk, arrasatearrak zuek? Guk, unibertsitateko klasikoak. Unibertsitatekoak, hau da, kanpotik jente asko etortzen da gaurko egun honetarako, ez da? Bai, dana bateten da, azkenien arrasatekoakin bakarrik hau, bueno, jentea dago, baina nik usteet gaienak kanpokoak. Gehienak kanpokoak, bueno, herritarrak batu zarete, zuek ere topa egiten, Maritxu Kajoi egun honetan zaudeten, lehenengo aldia da zuentzako gehiagotan ere ospatu izan duzu gaurko egun hau? Ez, gutxat lehenengo aldia, azkenan COVID-a gazta, lehenengo urtean eta bigarrenan ez dugu ez euki, apurbet klandestinoa jaien, baina lehenengo aldi. Lehenengo aldia izan da orain, galdera puñetero horietako bat. Zer da Maritxu Kajoi? Ni idea, maz pilau. Nor da Maritxu? Amengo birgin bat edo, baina ni idea. Non da hoen ez dakizu? Uste eta hemen altzean, ez da? Herriko Plaza Notxe gero bizita egin beharko diezue, gaurkoan txikiteroen zaindaria da eta zueko harrilan zaindu zaitezten. Nola ospatuko duzue, ze asmo daukazue gaurko Maritxu Kajoi egun honetarako? Bueno, lasai hemen egon lagunekin eta ondo paseu. Ezer berezirik. Hortxe, topa egingo duzue Maritxuren omenez? Bai. A ber, bat eta hiru? Bai. Ba, ikusten duzu, topa eta topa ozen entzungo dira gaurkoan topa ugari Maritxu Kajoiren omenez, herritarrak kuadrillak badoaz giroa berotzen. Kanpoko jente asko ere gerturatu da, arrasatearrak ere izango dira tartean, baina festa eta parranda izango da gaurkoan nagusi Goiaz arrasateko kaleetan barrena. Zalantza barik, Aitor, eta ikusi dugu, galdera puñetero egin, eta baita harrapatu ere, kanpotarrak arrasatearrak baino gehiago direla esanez, ez da, bazebien? Hemen unibertsitateko ikasle hori, baina Maritxuri buruz askorik jakinez. Danon jaia da, arrasatekoena atzerriko jendiana bebai, eta arrasateko auzo guztietakoan bebai, Ba, ikusi dugu, ez da, esan dugu, bertakoak, ia denak izango dira, kanpotik etorritakoak asko, hemen unibertsitatean ikasten duten ikasleak ere bai, Beasaindik, Mungiatik etorritakoak, Aitor, ez dakit baduztune beste kuadrillarik inguruan, arrasatearrak direnak akaso? Argazkiak atera eta atera, horrela dabiltza kuadrillak ospatzeko eta guk batekin topo egin dugu, zer modu? Oso ondo, oso gustora. Gaurkoan erretratu pila bat aterako dituzue lagun artean, familia artean, Maritxu Kajoiren egun hau ospatzeko, ez da? Bai. Holan gabitz. Ospatuko duzue? Ba, trago batzuk hartu eta gero farixan. Zeudik hemen arrasatekoak zarete, gaurko eguna kutxuna gogotsu hartu duzue? Bai, goguarekin ja, 2 urte pasa ondoren, bai. Lagunekin eta goteko egun oso bere isisa da, guretzako. Kanpoko jente asko ere etorri da, egin dugu beraiekin topo ere eta kontatu digute gogotsu etorri direla, batzuezako lehenengo aldia ere, bai, Maritxu Kajoiren eguna ospatzen. Seguramente, claro, pasau dira 2 urte horiek eta nola ez dugun euki, oin aurrera. Bueno, ni ontxe bertan ataranaz, osea que... Zer moduzko giroa ikusi duzu, aurkitu duzu kalean? Oso ona. Gora Maritxu Kajoi, ez da? Gora Maritxu Kajoi. Ondo, eskerrik asko eta gozatu. Bale, berdin, agur. Ikusten duzu Goiaz jentea gogotsu daude argazkiak ateratzen lagun artean, familia artean festa egun. Handia delako, hori bai, gaurkoan koloretsua, kolore beltza izango da, protagonista dotorezia da nagusi eta arrasateko kaleetan barrena.
Eskerrik asko, Aitor. Hane, lehentxeago aipatzen genuen, ez da, galdetzen izun hain justu ere ea gaurko eguna Arrasatetik kanpo daudenek herriminez bizitzen duten, eta galdera horrek badu bere esplikazioa izan ere, zuk zeuk, Hane, 7 urte eman dituzu atzerrian, bidaiatzen jarraitzeko asmoz zaude gainera oraindik ere, baina urten bai, aspaldiko urteetan ez bezala urten Arrasaten bertan, eta bere zentzu zabalenean ospatzeko moduan egongo zara, feste egun handi hau. Zein da plana? Urten isa kasualidadez nago Arrasaten, ze bai, plana zan ja bidaiatzen hastia, baina pixkat atzeratu jate plana, eta sorti aukidot, eta urten hemen nau. Eta pixkat improvisagoa izan danez dana, plana handion ez dago garbi, baina garbi dauena da urtengo nazela, eta herriko jendiak inibiliko nazela, eta bai, urten aspaldi ez bezala, ez dut bakarrik argazkisak ikusiko, baizik eta kalian egongo naz. Pentsa, esaten ari gara jendea gogotsu dagoela 2 urteren ostean, zer esanik zu? 7 urte eta gero, ez da? Bai, denbora asko da. Edozein kasutan, atzerrian, kanpoan ibilizarenetan, Alemanian eta Grezian ibilizaren nagusike, gogoan izango duzu noski Maritxu Kajoi eguna heltzen denean, egiten diozu nolabaiteko keinurik zauden tokitik, baduzu era batera ezpada bestera ospatzeko iturarik? Bai, ni atzerri izan egona zen denboran, beti Arrasateko jaixak zienian, beti itxen hauen zehoz ere, eta Maritxu egunean adibidez, beti gartzen hauen igual jantzi beltz bat, eta urtetzen nintzen lagunekin, batzutan jaixaitzen nauen beste lagun batzukin bebai, ez eta saltzen nauen, eta Virginian argazkisak eta erakusten nauen. Bai, beti itxen nauen olako zehoz ere, ez? Urtero. Hori da, ez da, han harremana egindako Greziarrei, Alemaniarrei, zer esaten zenien Maritxu Kajoi egunari buruz, zer esplikatzen zenien eta zer esaten zuten eurek? Saltzen otzien egun bat dala, non Arrasateko jende, non herriko jende dana elegante jentzita dauen, hori. Piskat hori da, ez? Eta argazkisak erakusten dauen, eta badaz beste jaien inguruan begaitze egiten dauen, nola batzutan baserritar jantzita eta juten ginen, baina batez Maritxuak hori dauki, ez hori elegante, eta esaten zauen zeba, eta azten zarea saltzen, txikitoro batzuk, bla, bla, bla. Ez da oso historikoa, baina bai politxa dela, herri guztixa batera, urtetzen dela, eta nauzi zein gazte bebai, hori bebai oso garrantzitsua da. Hori da, ez da, herri osoa. Adina ez da muga edo, ez, bereizketa egiteko arrazoi bat kasu honetan. Hori da. Eta herrialde horietan, bada antzerako ohiturak, antzerako ospakizunik edo ez? Bueno, herrialde bakoitzak bere jaiak dauko, ez? Azkenian, adibidez, ni Alemanian bizi nintzen Irisan jai haundixena karnabalak dien. Orduan, bai, igual justo Maritxu Kajoi bezalako zehoz ere, baina zehoz ere gongo da, beti jaixak badaz. Mozorroak bai, tokian tokiko jantzi tipikoak bai, baina akaso Maritxu Kajoi bezalakorik ez, ezta? Tira, 8 bat urte, herrian egonetzarenetik gaurko egunez, ezakit orduko oroitzapen dituzun, eta gaur, orain arte ikusi ahal izan duzunarekin alderatuta, ze ezberdintasun sumatu duzun? Ni ze ezberdintasun bat, ez jantzixetan, ez? Ni, klaro, gaztetatik izanaz Maritxu Kajoitan eta holan, eta hasieran bazan gehiago eleganti hau, ointxe geroz eta desberdin hau dau, eta niri gustoko jaten bai, geroz eta desberdin hau, bai, genero binario ontatik at izango bazan, ez? Eta gero desberdintasunik ez dakit, berdin, azkenian, hori da, bai, gertatzen dana, hainbeste urte kanpoan egon da gero ona hueltatzean, azkenian danak berdin segitzen dau, edo, ez berdin, baina betiko jendia da, eta, bai. Baina, zure ustez orduan gaurko egunez, aukera guztiek izan beharko lukete lekua, ez da, horri berari ere egiten dio keinua, aurtengo kartelak, eta beraz, begionez ikusten duzu, ematen da bilen aldaketa, ematen da bilen bilakaera. Bai, eta horiek aurtengo kartela asko gustau jat, etxo bat eruen nahi dut nirekin bai, atopatzen duten hortik. Eta bai, hori ematen dago etorkizuna dela, baina hori da errealitatea, errealitate asko bizi die herrian, eta ez bakarrik kaleko jendia, nire ustez oso garrantzitsua da, bai, gutxinaka, uso guztietara, errealitate guztietara, eta identitate guztietara etortzia herriko jai bat dana, azkenian herria dan hogare. Eta bazen garaia, alako aldarrikapen bat egiteko? Bai, batez bebe, bai, ontxe pizkatxo bat queer gaian sartuta, olako identitateak asko herrixetatik kanpora jundie, eta orduan oso garrantzitsua da, zerbait herrikoia egiten danean,
look danak... Hori ere normalizatzea. Hori da, bai. Zuk zeuk, zer izan duzu kontuan, gaurko look aukeratzerakoan, konta iguzu pixka bat nola osatu duzun? Ni misbak, ontsa bertan hartu dut etxetik. Hau naukon beste Maritxutatik, gazte nintzenetatik eta holan, eta gero hartu dut naukon gauzak eta holan jarri dut pixkat. Baina zu zeu eroso sentitzen zara? Bai, noski. Lehentxeago zure aurretik hemen solaskida izan dugu Maite Albes, estilista, irudia aholkularia, eta hori esaten zuen berak dela garrantzitsuena, ez da, zer janzten dugun, zer aukeratzen dugun, baina pixka bat aukeratzen dugun horrek, gurekin batera etortzea, ez da, eta nola baite, eroso sentitzen laguntzea. Bai, hori. Datez be, ontsa adinakien erosoa sentitzen gare, baina bai gaztiazarenian bai presio gehiago dokotzulaz, batez be Maritxu egunian be bai, ez? Ai, guapa egon binaz, ez dakiz takoiak, eta oso garrantzitsua da, jaia bada, jaia benetan izatea, ez? Eta eroso jutia kalera, nahi bozu zapatilekin jun, zapatilekin junta gero jantzisakin, edo nahi bozu korbatakin junta txapel batekin, nin gurosun dana, oza, azkenian askatasunez biziki gare bai. Eta lehen esaten zenuen, askatasun horrekin lotuta, jai herrikoietan, ez da, apur bat gehiago, naturaltasun gehiagorekin txertatzea dela, ez da, behar bada falta zaiguna, zue kanpoan ibili zarenean, ez dakit, herri txikietan, hiri handietan, bizi izatea egokitu zaizun, eta zer den apur bat zentzu horretan ikusi ahal izan duzuna? Gehien bat irisetan bizi izanaz, baina bai, eremu ruraletan bai ibilitan hau, eta bai egisa da, hiri handi batean, azkenian look desberdin asko daukozula. Look erabiltzen dut, identitateak esateko, eta pertsona ezberdinak esateko bai ez. Eta askotan, bai, herrisak bai bere hori dauko, ez badago komunitate bat, eta baina bizkatxo bat bai hartu beharko ginuke, hiri handietako, ez, diversidade hori edo, anitztasun hori. Tira, Ane López, ez dizugu denbora gehiago ostuko, badakigo gaurko ospakizunean murgiltzeko gogotsu zaudela, eskerrik asko, arrasatera etorritakoan guri ere bisitatxoa begiteagatik, eta bidaia on. Eskerrik asko. Tira, Anek aipatu du ez da, erretratua izpide izan dugu, Aitorrek berak ere izpide izan ditu ez da, hainbat eta hainbat kuadrilla direla gaurko egunez Maritxupean argazki ateratzera hurbiltzen direnak, baina ez da hori aukera bakarra, bai egunean, bai edo bai jaso beharreko argazkietako bat, baina begira, hementxe, udaletxe aurreko plaza honetan, bada beste aukera bat, Goienaren eskutik fotokola dago, bertan ipinita, eta bertan ere uste dute desenteko mugimendua dagoela. Aitor Agirianok kontatuko digu. Bai lagun argazkiak ateratzeko eta fokopera eta alfombra gorrira, kuadrillak gerturatu eta gerturatu dabiltza. Gaurkoan badagoelako ohitura tradizioa hemen Goienak jartzen duen fotokolean kuadrillako argazkiak ateratzekoa. Hauekin zuekin egin dugu hemen topo, gerturatu zarete, zertara? Hemen argazkia atatzea. Argazkia ateratzera, ez? Kuadrillako argazkia gaurkoan dotore jantzita gorde behar delako argazki hori? Bai. Momentu oso polita izan da, argazkiena, super ondo dana. Lagun pila bat bildu zaiete hemen, ez dakidana da baina, zeintzuk bildu zareten, zeintzuk etorri zareten? Ikusentzunezko komunikazioko ikaslek, lehenengo mailakok, eta dena bildu ga hemen, eta berzen muz. Gerturatu zarete argazkia ateratzera, ez da? Hoi da, bai. Zenekiten hemen fotokola jarri duela Goienak? Ez, guain enteatu ja. Ez ustean, etorri, Arrasatearrek eta herritarrek badakite gerturatzen dira argazki horiek ateratzen, gaurkoan hain zuzen ere, klik pila bat ikusiko ditugulako. Gaurkoan zuek atera duzue argazkia, argazki gehiago ere aterako dituzue? Bai, noski bai ez. Orain galderatxo bat zuentzako ere bai. Argazkiak ateratzekoan ikusi dugu hemen kuadrillak, batzuk ongi pentsatuta ekartzen dutena nola atera argazki hori. Zuek ere bai? Bai, olatua egingo behar dugu horrela. Olatua egingo bazenute bezala atera duzu argazki. Bai, danok ikusteko... Orduan pentsatuta ekarri duzu ez? Bai, hori da. Eta nola da nik argazki atera beharko banu, nola atera beharko nuke? Hanka horrela, eta uezi, gora uezi! Guezi eta gaurkoan esan beharko dugu gora Maritxu Kajoi. Gora Maritxu Kajoi, hori da. Egingo dugu deno gora Maritxu Kajoi. Eta guk ere goiatz, argazkia aterako dugu hemen Goienako fotokolean, gaurkoan erretratua aterako dugu. Argazkilaria prest daukagu, 3, 2, 1, gora Maritxu Kajoi! Bueno, erdibidekoa izan da, gehiago entrenatu beharko dugu, ez da? Bueno, zein da argazki ateratzeko poserik onena gaurko egunean? Hola, Maritxu Kajoi gora. Eta hanka aurrean jarri behar da, atzea. Hoi igual du. Irrifarre batekin, beti. Irrifarre batekin, eta alfombra gorri batekin nahikoa da. Bai, ondo pasatzea da importantena. Ondo pasatu, erretratu horrekin gero zer egingo duzue?
Gorde eta unibertsitateko. Instagramea igo. Zaretara igo, gu ere etiketatu, @goiena.eus etiketatu bertan, ado? Bai, ado. Bueno, bikote, eskerrik asko eta ondo pasa gaurko guna. Eskerrik asko, zuek. Goiatz ikusi duzu, fotokolera kuadrilla gerturatzen ari dira, klik horietan gaurko egun hau erretratuan jasotzen, eta guk ere ateratuko gurea. Bai, horixe ez da, gaur egun ezinbestekoak izaten dira, ez da gure bizitzetan iaia ezinbestekoak dira argazkiak eta zer esanik ez, gaurkoa moduko egun batean unea bera bizitzea ahaztu gabe, baina gero egia da, akordurako alakoak jasota edukitzea, beti eskertzen dela. Tira, eguerdiko ordu biterdietako langa gainditu dugu, aurrera goatza apurka, eta jendea bazkaltzen ezpada, bazkaritarako bidean izango daunezkero, baina horiei guztiei jaten eta edaten eman eta behar den moduan atenditzeko, aurrez egin behar izaten dira prestaketa lanak, zentzu horretan mugimendu askokoak izan dira azken egunak Arrasateko taberna eta jatetxeetan, zer esanik ez gaurko goiza, Oiana Elortza izan da horietako batean. Hori da, Erreka jatetxean adibidez, goizerditik dauz ja maixak prest, jentia bazketxera etorri esen, eta hemen kuadrilla, mai jaigiruan, jatordu egin desen, ez da? Bai, niko jente da, beteta, goxien eguarri isen bai, eta gabien begero afaitzeko beteta da, 60 gutxi gora bera, jente ikusten duzu, mai txikina beki baloin eguarri isen, eta gero gabe parretien izango di mai haunditxua, Hor zen alabera, kuadrilla haundixe bako txikixo etorten dialako, edo zela? Bai, general nizeten da, eguarri isen etorten da jentie gaztia hau, gaztetxu hau, eta gero ja afaitzeko jente nausisa hau, lehen hau moduen, lehen hau iten zan gehiago afaixe, bazkaixe baino. Eta horregatik izaten da, edade kontu hau. Eguarri aldien gehiago igual gero kubatillak, olako gauzak, eta gehiago lusaketan da, baina jentie emetik auro faten da, xirak aldera hola dana bukatute, ja. Eta gero ia gabekua patxaran hartzen dago, edo arepe prisaka hautaten dago, gure dago belagure? Ordu isak aldera urtengo dago, gutxi gora bera hola izeten da, eta alaseitxu hartzen dago, kubata bierrien igual beste kopan bat, o txampan apur bat, o holakan bisetan dago. Nien alabera, bakotze beste martxa, bakotze bere martxa. Bakotza bere martxa, bakitzu, berrogeta marrutetik orakuik eta torten dira gabien, eta hemen gaztetxu be, gogei, hogeta marrute, eta hola izeten da, bai. Estima, gozaten dira gorko egunez jatetxiak eta tabernak eta, hemen jentea noiztik azten da gutxura bera leku hartzen? Urte batetik bestera izeten da normalien, bai. Batez be, gabetan eta datozena, jende nausitxu ebek, da fiju da, taberni 15 urte badauko bai, eta xixa repetiru iten dabe. Urte batetik bestera, den palmada iten dabe. Bukatu alaz leku hartzen dabe urrengo urterako? Bai, eguardixen hainbeste ez, baina gabeko kontue, batez be gabien, urte batetik bestera, eguardixen hainbeste. Eta gara gaineango diela, gaurko egunez elegante jantzita, eta bentzet dagokixen trajiekin derropekin, ez da? Bai, ni esesik, beste danak hola etorten die, elegante etorten die, gaur hortarako da, egune hortarako da, bai. Hori da, jatetxetan be, bako hila martxa, bai tabernan bertan, eta bai sukaldian be. Sukaldian be tope gaur, goizetik, Bai, gertatzen, eguerdirako eta gaberako, eta bai, hemen gabitz. Gaurko egun esaten da fuertea, baina ze azte daneko esaten, aztenean buruan... Azte barruan, bai, pentsatzen, enkarguak egiten, erosten, eta gaur atope, Hori, menu itxi eukien duzuelako eta normalian. Bi menu daukagu, bat eta bi, orduan bat daka paleta iberikoa, frituak, revuelto bat, legatze betia eta solomilua. Eta beste ura daka pudin de cabratxo, ensalada de chopitos eta krep bat. Eta gero rape eta txuletia. Orduan erosketakin, gero arraina dibidez horretik garbitu da, eta ointza betzen okelia preparaite eme ba. Okelia garbitzen ari naiz, eta bai, martxan. Pentsatzen dut, eguna gaina zutik egiteko eguna gaur ez da, zukaldian hemen gehatu hori, baina zutik hankapek antzauko dira. Egun osua zutik, edo goxeko iruretan bai, kantzau da bai. Gero zuek zer olako tarte bat okile duzu, olako bazkai bat omatiteko? Gu bazkaltzen dugu orain lehen hau, segatik jentia berandu etortzen da, eta gero barratzaldian 3 ordu erdi ero, segatik gero laguntzen dugu kanpoa montatzen gauerako, ez zera gauien beteta dago, orduan, bai, egun gogorra, aurkoa. Egun seinalagoa, jente asko tortzen den eguna bazkaikera, ez da? Gainera 2 urte honekin, ia gogua dauko jentiak, eta bai, oso ondo. Seguro, gustora gongo diala, menu horreikin. Espero dut. Eskerrik asko aintzane. Zeuei, agur. Sukaldeak topera, tabernak topera eta kaleak topera hemendik gonbidapen egiten dizuegu guztioi bat egin dezazuen gaur Arrasateko festagiro honekin. Itxaron egin behar hori bai, aurtengo miraria zein izango ben ikusteko. Bitartean eta saio agurtzeko aurreko urteetako mirarien errepasoa. Ondo ibili eta jokatu erantzukizunez.